Egunon, hementxe gaude gaurko ekitalde honi hasiera emateko prest. Dagoeneko 10-12 ikastetxe edo gela inguru zaudete konektatuak eta bueno, ba hasengo gara, Bueno, jakintzazue saioa grabatuko dala, badazpada ere komentatzen dizuegu. Bueno, ba esan bezala egunon, egunon hemen informatika fakultatetik. Badakizue otsailaren 11an emakume eta neska zientzialarien eguna nazioarteko eguna ospatu dela eta egun horren aitzakian edo egun horren hori ardatz hartuta ba hainbat ekitaldi eta saio antolatu dira hilabete honetan zehar, Gaurkoa da horietako bat eta hemen ba informatika fakultateko emakume talde bat, bildu gara, bueno, gaurko saio hau prestatzeko. Gure aldetik esatea, bueno, talde anitza garela, naiz emakumeak izan denak, gure artean ikasleak daude, idazkaria daude, teknikariak daude, gaurko saioan laguntzen, ikerlariak eta irakasleak. Beraz, bueno, denak emakumeak, baina denetari, gure artean. Eta, bueno, egingo deguna gaur edo gure gaurko programa, bi atal edo izango ditu. Lehenik eta behin, saio bat aurretik grabatutako bideo bat ikusiko duzue, non, bueno, azalpen batzuen ondorioz eta ipuin bat ikusiko duzue. Eta saio horren edo bideo horren gain nagusia izango genuke dela zenbaketa bitarra. Gu informatikan aritzen gea, bitarra da konputagailuen oinarrizko lenguaia, eta bueno, horren inguruan sarrera motz bat egingo dugu. Eta horren ostean, ipuinaren ostean, hemen daukagun magoa, oraindikan ez duzue ikusten, baina gero azalduko da, ingoizue, bueno, pues magia joko bat. Orduan, lehenengo zatian zehar, ez duzue aukerarik izango hitz egiteko edo, baina gero esango dizuegu noiztik aurrera aukera izango dezuen zuen mikroa zabaltzeko eta hitz egin ahal izateko, jokoan parte hartzeko. Bueno, nik uste aurkeztu beharrekoak aurkeztu ditu dela, dagoeneko, eta orduan hasiera emango diogu bideoari. Etxean eta eskolan, txikitatik gauza zenbatzen ikasi duzue, ezta? Hasiera batean, urteak. Urte bat, bi urte, hiru urte. Gero, jostailuak, lagunak, egunak, denetarik, ezta? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, eta gero eta zenbaki handiagoak ikasi dituzue, ezta? Ze zenbaki da hau? Sei, hiru, bi, zazpi? Ziur, denok badakizuela irakurtzen zenbaki hori, ezta? Bai, oso ondo. 6.327. Baina horre guztiak, zer esan nahi du? Ziur, matematikan ikasi duzuela, zein den zenbaki hori osatzen duten lau digituen esan nahia edo balioa, ez da? Zazpi unitate, bi hamarreko, hiru ehuneko eta sei milako. Hau da, digitu bakoitzaren balioa, zenbakiaren adierazpenean okupatzen duen posizioaren araberakoa da. Batekoak edo unitateak, hamarrekoak, ehunekoak, milakoak. Hau da, zenbaki honen balioa honela kalkulatzen da. Zazpi bider bat, gehi bi bider hamar, gehi hiru bider ehun, gehi sei bider mila. Eta kontuan izan da, hamarreko bat hamar bateko direla, eta ehuneko bat
amarreko eta milako bat amar euneko, honelaxe adieraz dezakegu zenbaki hori. Zazpi bider bat, gehi bi bider amar, gehi iru bider amar, gehi zei bider amar, bider amar, bider amar. Ados? Zenbatzeko modu horri sistema amartarra deritzo. Amar zenbakian oinarritzen delako. Eta sistema horretan zenbaki baten digitu bakoitzak 0 eta 9 arteko balio bat har dezake. Amar balio desberdin alegia. Ikusi berri dugun zenbakian digituek 6, 3, 2 eta 7 balioak hartu dituzte. Eta ziur, jadanik susmoa hartu duzuela zenbatzeko sistema hori ez dela zertan bakarra izan, ezta? Izan ere, matematikariek zenbatzeko beste sistema batzuk asmatu dituzte, beste zenbaki batzuetan oinarrituak. Ziur, eskolan beste zenbaketa sistema batzuk ikasiko dituzuela, eta ikusiko duzue ze divertigarria den zenbakiekin jolastea. Orain, sistema horietako bat aztertuko dugu. Gaur egun oso garrantzitsua delako. Sistema bitarra. Sistema hori bi zenbakian oinarritzen da eta ondorioz digitu bakoitzak bi balio soilik har ditzake. 0 edo 1. Digitu bitarrari bit esaten zaio. Eta zergatik da hain garrantzitsua gaur egun sistema bitarra? Hain zuzen ere, sistema bitarra delako konputagailuek edo ordenagailuek erabiltzen duten kodeketa sistema. Haietan gordetzen den informazio guztia adierazteko. Arrazoia da oso erraza dela etengailu baten bidez bit bat adieraztea. Piztuta 1 edo itzalita 0. Eta ordenagailuak fabrikatzeko erabiltzen diren osagaiek, transistoreak gaur egun oraindik, etengailuen funtzionamenduaren parekoa dute. Bi egoera desberdin dituzte, 1 edo 0 gisa adieraz daitezkeenak. Bitarrez adierazitako zenbaki batean, digitu bitar bakoitzak adierazten duen balioa zenbakian okupatzen duen posizioaren araberakoa da, sistema amartarrean bezalaxe, baina diferentzia txiki batekin. Sistema bitarra bi zenbakian oinarritzen denez, posizio jakin baten balioa kalkulatzeko bi zenbakia da hainbat aldiz biderkatu behar dena. Gogoratu lehengo adibidea. 7 bateko edo unitate 7 bider bat eskuineko posizioan. 2 amarreko 2 bider 10 posizio bat ezkerretara. 3 euneko 3 bider 10 bider 10 bi posizio ezkerretara. Eta 6 milako 6 bider 10 bider 10 bider 10 3 posizio ezkerretara. Azter dezagun orain zenbaki bitar bat, hau adibidez. 1101. Ze zenbaki da hau? 1101? Ez horixe. Zenbaki bitarra delako, ez amartarra. Hortaz, zein da bere balioa? Esan dugun bezala, digitu bakoitzaren balioa okupatzen duen posizioaren araberakoa da, bi izanik oinarria. Hortaz, zenbaki bitar baten eskuineko posizioari 1 balioa dagokio, bider 1. Horren ezkerrean dagoen posizioari 2 balioa, bider 2. Horren ezkerrean dagoenari 4 balioa dagokio, bider 2, bider 2. Hurrengoari 8 balioa, bider 2, bider 2, bider 2. Eta horrela jarraitu beharko genuke. Posizio bat gehiago ezkerretara mugituz gero, beste behin bider bi eginez. Hala, 1101 zenbakiaren balioa hauxe da. Eskuineko posizioan 1 bider 1. Horren ezkerreko posizioan 0 bider 2. Horren ezkerretara 1 bider 2 bider 2. Eta azkenik ezkerretara 1 bider 2 bider 2 bider 2. Beraz, hauxe da zenbaki bitar horren balioa amartarra. 1 bider 1, gehi 0 bider 2, gehi 1 bider 2 bider 2, gehi 1 bider 2 bider 2 bider 2, berdin
bat, gehi 0, gehi 4, gehi 8, berdin, 13 zenbakia 10. Ikus dezagun, ipuin bat sistema bitarrarekin pixka bat jolasteko eta ikasteko nola kontatzen den bitarrez. Maritxu bere etxean dago eta postaria iritsi da. Ikus dezagun, zer gertatu den haien artean. Lalala, egunon! Egunon! Zure lore hauek atzotik aldatu egin dira. Ziur nago, hau, atzo gorria zela. Eta gaur, urdina da? Aizera, lore berdinak dira. Soilik aserratu egiten direla. Benetan, loreak aserretzen dira. Lore hauek bai, magikoak dira noski. Eurin nahikoa egiten ez baldin badu, aserratu egiten dira. Nik egunero ureztatzen ditut. Baina entza ez da nahikoa beraientzat. Euria behar dute. Larrosak gorriak dira. Baina aserratzen direnean kolorez aldatu eta urdin bihurtzen dira. Zenbat egun pasa diren euririk egin gabek adierazten dute. Loreek hitz egiten dizute? Bai zera, kolorez aldatu besterik ez dute egiten. Eta orduan nola dakizu zenbat denbora daraman euririk egin gabe? Beno, hasieran, hiru egun euririk egin gabe pasa ostean denek kolore aldatzen zuten. Baina pixkanaka, sistema hobetzen juntziren eta gaur egun zenbat egun zehazki pasa diren adierazteko gai dira. Baina bi baino ez dira urdinak eta aste osoan ez du euririk egin? Bai, kodeketa bitan. Lore gorriek zerokoak adierazten dituzte eta urdinek batekoak. Bitarra, lore bakoitzak biren berredura bat adierazten du. Lehenengoak eskuinekoak ez da biderkatzen eta batek balio du. Urrengoak bi. Hirugarrenak bi biderbi. Eta laugarrenak bi biderbi, 8. Eta horrela. Begira, kasu honetan, 5 egun direla adierazten dute. Daukegu, gorri, urdin. Hau da, bat, bider bat, bat, 0, bider bi, 0, bi, bider bi, bider bat, lau. Eta 0, bider bi, 0. Orduan, bat, gehi 0, gehi lau, gehi 0, 5 egun. Eta zergatik erabiltzen dute kode bitarra? Hasieran saiatu ziren petaloen bidez adierazten, baino oso nahasgarria zen. Eta erabaki zuten kolore bakarra erabili bar zutela adierazteko. Ta kode bitarra oso simplea denez, ba ondo doakie. Ez dira oso azkarrak lore horiek, zukustu duzu bestela aserratu eingo ziela euririk ingo ez balu. Eta nola lan egiten dute elkarrekin? Haientzat, bitarrez kontatzea oso erreza da. Hasieran euria egiten duen egunean, denak gorri jartzen dira, pospozik daude. Asko gustatzen zaizkit egun horiek. Kontagailua 0-ra jartzea bezala da, 0-0-0-0. Hortik aurrera, egunero goizean esnatzen direnean, egun horretan ikiko duten kolorea erabakitzen dute. Aurreko egunean euririk egin ez badu, kolorea aldatzen dute. Kontagailua handitzen dute. Egun baten ostean, lehenengo loreak kolorea aldatzen du. Horrelokiko dugu gorri, urdin. Bat. Bi egunen ostean, gorri, urdin, gorri izango dugu. Bi adierazten. Azken finean, lehenengo loreak kolorea aldatu du urdinetik gorrira. Eta aldaketa horren ostean, bigarrengoak aldatu du kolorea. Gorritik urdinera. Hirugarren egunean, eskuineko kolorea berriro aldatu da. Gorritik urdinera. Orduan, alboko hau bebai aldatu behar da kolorez? Ez, amartarri zenbatzen degunean bezalakoa da. Bakarrikan aldatza kolorez, batetik 0-ra aldatu behar denean. Guk amartarrez egiten degunean, azten geha, 0, bat, bi, iru, lau, bo, zei, zazpi, sortzi, eta 9 eta gero, 10-ra pasatzeko, 9-a 0 bihurtzen da, eta hurrengo digitoa aldatu iten da, inkrementatu iten da, bitarrean berdina da. Orduan, batetik 0-ra aldatzen degunean, hurrengo digitoa ere aldatuko da. Laugarren eguna eta gero, lehenengo loreak kolore aldatu du. Urdinetik gorrira. Beraz, aserrea hurrengo loreari pasa dio. Hau ere, urdinetik gorrira aldatu denez, hirugarren loreari pasatzen dio aserrea. Gorritik urdinera aldatu. Horrela, lau zenbakia adierazten dugu. Lau egun euririk egin gabe. 5 egun ostean, eskuineko lorea berriro kolorez aldatu da, eta horrela, 5 zenbakia adierazten dute. Gorri, urdin. Eta eskubi kolore honek nola daki noiz aldau kolorez? Hori da guztiaren erruduna. Egunero aldatzen du kolorez aurreko egunean euririk egin ez badu.
urdinetik gorrira edo gorritik urdinera. Ordun bihar gorri urdin urdin gorri egongo da? Ematen du baietz, baino benetan espero dezagun euria egin dezala. Eta orain amaitzeko, sistema bitarrari buruz asko ikasi duzuenaz, txiste bat. Munduan badaude 10 pertsona mota. Sistema bitarra ulertzen dutenak eta ulertzen ez dutenak. Bueno, ba leno esan bezala, bideoa eta ipuinaren ostean orain magia joko bat, gure mago partikularraren eskutik, Hementxe. Kaixo, kaixo. Zemuz, asko ikasi duzu ezta bitarrari buruz. Gauza pila bat azaldu zaizkigu hortik. Bueno, orain behar dugu zuetako norbait bolondres gurekin parte hartzeko. Lehenengo nire burua aurkeztuko dut, bale? Ni Ada Morgana magoa naiz. Benetan, Edurne Larraza informatika irakaslea naiz. Baina gaur magia txiki bat egingo dugu. Ez da magia horrela barika magikoarekin plazer bai agertarazteko moduko magia, baizik eta pixkat konputagailuk, ordenagailuk funtzionatzen duten bezala egingo dut, eta zuen buruetan dagoena asmatu egin dut. Ados, urduan, Londres bat behar dugu. Ea! A ber, Xabi Salaberriaren gelatik norbait, Xabi Salaberriaren gelako piztu mikrofonoa beste guztiek itzali, mesedez. Lehenengo gauza, kaixo, Mikel zara? Bai. Bale, bueno, ba, nik orain erakutsiko dizkizut txartel batzuk zenbakiz beteta. Bale, eta zuk zure urte betetze eguna hoietako zenbakien artean dagoen ala ez esango didazu. Eta bukaeran, Nikola, txas, asmatuko ez zein dan zure urte betetze eguna. Ados? Bai. Bale. Ez dago hemen. Hemen ez dago? Ez. Bale, ba orduan pasako gara urrengora. Hemen? Ez da. Hemen ez da. Venga, pasako gara urrengora. Hemen? Bai. Hemen bai. Hemen? Bai. Eta hemen? Ez. Orduan 12 da zure urte betetze eguna. Bai. Asmatu! Venga, dozo dela berriak animatuko zaigu norbait? A ber, Elias, gelatik. Ireki mikroa mesedez, Elias. A ber, ez dugu ezer entzuten. Elias. Aixo. Hemen dokazue Marko. Marko. Marko animatu zaigu, ea ba. Marko, pentsatu ez zure urte betetze eguna. Bai. Bale? Bai. Venga, hemen baldago. Bai. Bai. Ui. Eta hemen? Ez. Ez. Eta hemen? Ez zare. Hemen? Bai, noan, bai. Hemen bai. Eta hemen? Ez. Bordun bederatzi da zure urte betetze eguna. Ez. Ez? Ez. A ber, orduan, errepikatuko dugu, Ondo begiratu zenbaki guztiak eta esan bai dagoen edo ez. Bai. Venga, hasiko gara berriro. Hemen baldago. Bai. Bai. Eta hemen? Bai. Bai. Leno ez ez esan diazuta. Hemen? Ez. Hemen? Bai. Eta hemen? Ez. Hamaika. Hamaika orduan. Oso ongi, bai. Oso ondo. Bueno, azkeneko norbait jarriko dugu? A ber, LH lauze, ez dakigu ze gela dan, edo zein da irakaslea edo, baina bueno, hori, izen hori agertzen zaigu. LH lauze gelatik, mesedez. Ireki mikroa eta aurrera. Haupa, Orokito eskolakoa gara.
Kaixo, zer moduz? Oso, mendakagu, Raina, eta zein daukagu hor prest? Hemen bai dago. Zein, izena? Ni Rainer naiz. Nola? Rainer. Rainer? Bai. Oso ondo. Bueno, ba, prest, ikusteko eta esateko zure urte betetzegun ze fitxatan agertzen dan? Bai. Venga ba, hemen agertzen alda? Bai. Bai. Ta hemen? Ez. Ez. Hemen? Bai. Ta hemen? Ez. Ta hemen? Bai. Hogeita bat orduan? Bai. Danak asmatu ditut. Eta orain, zuek jakinai alduzue, zein dan honen atzean dagoen trukoa gero magia egiteko zuen lagunei eta etxekoei. Bai, Bale, eskerrik asko. Bueno, ba orduan, beste gardenkiak jarriko ditugu. Bueno, ba hemen dauzkagu 0 eta 31 arteko zenbaki guztiak. Bale, 0 eta 31 zenbaki arteko zenbakiak adierazi ahal izateko behar ditugu 5 bit. Bale, gogoratzen duzue leno ze ipuinean azaldu digutela primeran bitak zer diren. Bale, orduan hemen dauzkagu zenbaki guztiak eta ikusten dugu ba zutabeka agertzen direla zenbaki horiek, bale? 0 da 0000. Bat da 0000 bat. Bi 0000 bat 0. Bueno, ba ikusiko duzue lehenengo fitxa honetan agertzen diren zenbaki guztiak direla lehenengo zutabean batekoa daukaten zenbakiak. Eta lehenengo zutabean batekoa daukaten zenbakiak dira zenbaki bakoitiak. Bat, iru, bost, zazpi, bederatzi, amaika. Orduan, hemen baiezkoa esaten baldin bada, bat, justuan goiko ezkerreko iskinean dagoen zenbakia, hori da batu behar dana. Urrengo fitxan dauzkagunak, dira bigarren bitean batekoa daukatenak. Bi, iru, sei, zazpi, amar, amaika, eta abar, bale? Orduan, kasu hontan baiezkoa esan ezkero, bi gehitu behar zaio zenbakiari. Urrengoan dauzkagu lauko zutabean batekoa daukatenak. Bale? Gogoratu, lehenengoa da bat, bigarren zutabea da bi, hirugarren zutabea da bi bider bi, lau. Orduan, zutabe horretan batekoa daukatenak, horiek dira gehitu behar ditugunak. Kasu hontan, daude, lau, bost, sei, zazpi, amabi, amairu, amalau, amabost, hogei, hogeita bat, hogeita bi, hogeita iru, eta abar, bale? Orduan, kasu hontan, baiezkoa esan ezkero, gehitu behar da lauko bat. Urrengoan, berdin zortzikoekin, bale? Zortziko zutabean batekoa daukatenak, dira, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Orduan, hoietako zenbakiren bat baldin bada zuena, orduan 8 gehitu beharko diogu. Eta azkenekoa dira, ba, guztietan zenbaki handienak. Azkeneko bitean batekoa daukatenak, 16-31-arainoko zenbaki guztiak. Orduan, batzen baldin baditugu, ikusi, justo, zean ezkerrean gainean dagoena, ikusi, nire urte betetzea da, 25-ean. Orduan, 25 hemen badago, beraz, batekoa gehitzen diot. Bat, 25 hemen ez dago, orduan, bi ez diot gehitu. Hemen nere ez dago 25, beraz, lau ez diot gehituko. Hemen 25 badaukagu, beraz, gehituko diot 8, lehenagotik bageneukan bat. Bat eta 8, 9.
Eta azkenekoan, hemen ere badago 25, beraz batzen dugu lehenotik geneukan 9 + 16, 25. Vale, orduan konturatzen zarete truko hau egiteko behar duguna da zenbaketa bitarra. Eta hau konputagailuek ere oso errez asmatuko lukete. Baino informazio pixkat eman behar diogu, noski hori da informatika bai, informazioaren tratamendu automatikoa. Orduan informazioarekin jakinda dana bitarrez dagoela, ba gero modu batera edo bestera tratatu egin behar da, eta horretarako erabiltzen ditugu konputagailu programak. Eta hauxe izan da gure gaurko saioa. Gustatu altzaizue? Gusten dizuet momentu bat ez irekitzen mikrofonoa, kola, zara eta pila bat egiteko, venga. Azkeneko hitzak egingo ditugu taguk. Bueno, eskerrik asko, gure magoari, hemen olako jokoa prestatzeagatik zuentzat. Eskerrik asko, hor beste aldean ikusten etzatuzte egun, baina hor zaudeten ikasle eta irakasle guztiei, mila esker. Eta, bueno, bakarrik esatea gutzako gaurko ekitaldi hau ere zerbait berria dala, ez da gure ohiko jarduna, ez dakigu asmatu dugun edo ez. Nik mago jantzia jazten duen lehenengo aldia da. Bai, eskolak ez ditugu horrela ematen. Bueno, bakarrik hori esatea, naiz eta berria izan ilusio handiz, prestatu degula, ez hemen gaudenok, hemen atzian jende asko dago, ez dizkizuegu izen guztiak aipatuko, aspertzeko zuek, baina bueno, guztiei eskerrak, eta esatea, bueno, gonbitea bidali genizuen moduan, bidaliko izuegula inkestatxo motz bat betetzeko eskakizuna. Jakiteko, bueno, bozertan hobetu daiteken urrengo baterako. Irakasleok betetzeko inkestatxoa da, Eta besterik, ez? Listo? Gure aldetik, Mila esker hori izateagatik. Ale, agur! Agur! Osongi bili! Agur!